Arabako enpresen foroan batuta egon gara gaur. Araban praktikak euskaraz egiteko aukerak eta erronkak aztertu egin ditugu Arabako enpresa desberdinekin. Baliabide batzuk eskaini izan dizkigu enpresei, Arabako ikastetxe zein enpresa desberdinen ereduak ikusi izan ditugu, eta azkenik talde lanean saiatu gara Araban euskaraz praktikak egiteko aukerak aztertzen, eta jaso dugun informazioarekin Araban euskaraz praktikak egiteko mapa bat sortzeko helburua daukagu. Egibiden lanbide heziketan dauzkagun zikloetako 22% euskaraz eskaintzen dugu, B edo D ereduetan. Honek esan nahi du lanbide heziketan daukagun ikaslegoaren 18% eredu horietan matrikulatuta dagoela. Datuak pixka aldatzen dira, ikasle hauek enpresetara bidaltzean editunean praktikaldietara, hor 10% eskara iristen ikasleek euskaraz egiten dituzten praktikak zenbatzen baditugu. Orduan, enpreseak animatu nahiko nituzke, ikasleak praktiketan hartzea, euskaraz hartzea, beraientzako ere onuragarria delako, hizkuntza normalkuntza prozesu honetan, beraien etorkizuneko langileak ere euskaldunak izan daitezkelako. Orain, gure praktikak ezin dira euskeraz izan, gure formatzaileak euskaldunak ez direlako. Horretarako konturatu gara oso garrantzitsua dela jende gaztea euskalduna izatea. Gure lana orain, jende gazte hori sartzea da eta beraiek izango dira hemendik aurrera gure formatzaileak. Lanbide heziketako ikasleak enpresetara joaten dira duala egitera, enpresa egonaldia egitera, eta bertan formakuntzaren parte bat jasotzen dute. Bai hizkuntza teknikoari dagokionaz eta enpresako lanari dagokiona. Baina aldi berean enpresek ere onura jasotzen dute. Gure ikasleek berrikuntza eramaten dutelako enpresetara eta hizkuntzari dagokionez euskara hiztunak direnez enpresari zerbitzu hobea ematen laguntzen diote. Guk beti hartzen dugu ikasle praktiketan Orekan, bai Gasteizen, bai Bilbon, bai Donostin, Iruñan, leku guztietan, eta formatzeko aukera oso ona da, ezta? Guk adibidez SAP teknologian egiten dugu lan, eta hau normalean ez da ikasten unibertsitateetan edo formakuntza zentroetan, hasi que bai teknikoki ikasteko, bai kulturalki nolakoa den enpresa eta gure barne kultura edo filosofia irakasteko aukera hoberenetariko bat da, gazte talentua barneratzea Orekan, eta hemendik bideo oso luze bat egitea haiekin, ezta?